Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongietorriak egunez egun Iruña herriko hotsak eta zaratak saiora. Urtarrilak 26 dugu gaurkoa ostirala eta gaurkoan kolaboratzaile batekin egoteko aukera izango dugu. Mikel Bezunartea, Nafarroako iratxe kontsumitzaileen elkarteko ordezkaria. Hitzarmen eta seguruen inguruan arituko da, baina gero ikusiko dugu esaten duena eta horren aurretik betiko edukiak izango ditugu. Hori bai, gaur ostirala da eta merkatu txikia atalean lan eskaintza berriak eskainiko ditugu. Gero amaieran, kiriketan atalean Nerea Gamboa nutrizionistak beste egunean San Jorge Zibiboxean elikadurari buruzko hitzaldi bat eman zuen eta emitituko dugu. Beraz, has gaitezen beti bezala lehendabizikoz efemerideekin. Goazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1574. Urtean, zentroko kontzilioak Erromako Eliza Katolikoak antolatutako edo egindako batzar multzoak Erromako Eliza Katolikoaren eta protestantismoaren arteko bereizketa ezarri zuen. Mende batzuk geroago, 1888 urtean, Maine izeneko itsasontzi edo akorazatu estatubatuarra Labane hirian sartu zen. Itsasontzi hau geroago ondoratuko zen eta ondoraketa hau Espainiaren gauza izan zelaren ideiarekin estatubatuak Espainiari gerra deklaratu zion. Gudu honetan Espainiak bere kolonien gehiengoa galdu zituen, esate baterako Kuba, Filipinas, Guam edota Puerto Rico. Egin dezagun aurrera eta goazen gaurko lerroburu nagusiekin Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauexek dira gaurko urrapuzizkegu lerroburuak. Urtarrilak 26 ditu gaur, ostirala da, eta honako albiste hauek utzizkegu egunak hasteko Espainiako Estatistika Institutuak argitaratutako biztanleri aktiboaren inkestaren arabera, langabeziak behera egin du. Nafarroan langabezia 10% dago, zehazki 9,9%. Eta politika kontuakin jarraituko dugu, Nafarroako Podemos salduren egoera ez dago bere momentu hoberenean. Laura Perezen hildokoak direnak aldertiko bozeramale aldatzea erabaki dute. Beraz, Mikel Buinel ordez, Carlos Couso izanen da bozeramale eta Teresa ezen ordez Fanny Carrillo. Nafarroako Podemos saldugu bitan banatzeko arriskuan dago. Eta Altsasuko auzoko gurasoek manifestazioa deitu dute Euroko apirilaren 14. Apirilaren 16 hasiko da 2016ko urteko bigarren harira auzipetutako gazteen aurkako epaiketa. Eta gaur goizean justizia administrazioan errepresioa Nafarroan gerra zibilen eta frankismoa izenburua duen jardunaldian irekiera ekitaldia egin dute kontestable jauregian. Albiste gehiago utzizkegu gaurko egunak, Euskara Bidea kanpaina berria atera du, Euskararen hizkuntzaren irudia eta balioa indartzeko Euskarak balio du izenean. Eta Iruñako udala gazte iruindarrentzat antolatutako jarduerek 110.000 parte-hartzailetik gora izan zituen 2017an. Eta albisteekin bukatzeko punto de vista jaialdian 21 lan izango dira lehiak 14 herrialdetako dokumentalak erakutsiko dituzte saio ofizialean. Martxoaren 8an hasiko da Nafarroako zinema dokumentalaren nazioarteko jaialdiaren 12. aldia. Eman diezaiegun begirada bat gaurko egunkarietako azalei eta Diarioen Navarra egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean lerroburu nagusian, Perezek eta bere aldeko kideek ahal dugu alderdiaren kontrola hartzen dute. Azaleko argazkiak erreferentzia egiten dio titular horri parlamentua eta parlamentarioak erakutsiz. Diarioen Notizias egunkarian, lerroburu nagusian langabeziaren tasa Nafarroan 10% jaitsi da lehendabiziko aldiz 2008 urtetik. Azaleko irudian Mikel Buil eta Laura Perez parlamentariak ikus daiteke. Azpian izenburu hau ageri da. Aldaketak gehiengoa komisioetan eta bozeramaileen batzordean galduko luke ahal dugu alderdia apurtzen baldin bada.
Gara egunkariko azalean, Goikaldean lerroburu nagusian, Euskal Herriak 2017 urtean langabezian zeuden pertsona bikoitza ditu orain. Honen harira azaleko argazkian emakume bat Lanbide Enplegu bulegoaren kanpoaldean erakusten da. Goazen hedabide euskaldunekin eta berria egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean azaleko argazki bakarrean horiz nabarmenduta dagoena, krisiaren urteetan galdutako 10 enplegutik 4 sortu dira bakarrik titularra dauka. Eta hor, mapa bat edo irudi bat ikus daiteke irudikatzen ze aldaketa egon den eta zen olako garapena. Oraindik horren azpian beherago hainbat berri ezberdin ditugu, lehendabizikoan Puigdemont ez inbestitzeko helegitea iragarri du Espainiak, eskuinaldean EPPk pozez bezain tentuz hartu ditu presoak gerturatzearen albisteak, horren azpian Bilbo gogoeta batean Bilboko udaleko alderdiek pentsatzen dute segurua dela hiria, baina segurtasunari buruzko eztabaidak indarra hartzen baitu. Horren ondoan, Estrasburgoko epaile berriak patologiekin lotu ditu homosexualak. Azpian etxeko langileek Urkulluri gogorarazi diote ez duela egin sektorearen ikerketa. Euskal Herria Irratiko webgunearekin amaituko dugu. Goikaldean ezkerraldean, Ultzamako alkate ohiak ez du azalpenik eman biogas planta ikertzen duen batzordean. Eskuinean etaren biktima elkarte berri bat sortu dute Nafarroan, berago ezkerraldean Aroztegia proiektua hirigintza pelotazoa zela adierazteagatik Garbini Elizegi absolbituta. Eta azkenik Iruñeko udalak gazte iruindarrentzat antolatutako jardueretan 110.000 parte hartzaileetatik gora. Ze ekitaldi dauden gaur Iruñ herrian eta asteburu honetan, beraz goazen gaurko eta asteburu honetako agendarekin. Gaur eta urtarrilaren 31 arte Milagrosako Zibiboxean grafiti erakusketa eskainiko da kolektibo DBR-ren eskutik. Sarrera librea da. Gaur eta bihar, gaur arratsaldeko 6:04 terdietan eta bihar goizeko 10 terdietan San Fermin ikastolan hizkuntzen feria izeneko ekitaldia emango da Nie Nafarroako ikastolen elkartearen eskutik. Gaur arratsaldeko 7 terditan San Jorge Zibiboxean kontzertua urtarrilaz zikloaren barne. Mom Musicians on Mars taldea ikusi ahalko da eta entzun hobe esanda eta sarrera doakoa da. Gaur eta bihar arratsaldeko 8 Gaiarre antzokian dantza ikuskizuna eskainiko da. Txito Alai, Aires Bohemios, La Tierra Baila izenburuarekin sarrerak 15 euro balio du. Gaur gaueko 9:00 Subsuelo tabernan Volta Rock taldea ikusteko aukera izango da. Sarrerak 6 euro balio du. Gaur ere ordu berean gaueko 9:00 Noaingo Zentru Kulturalean antzerkia The Primitals izenburuarekin sarrerak 10 euro balio du. Gaur gaueko 9:00 egun eta ordu berberean Kanaia aretoan Nekez taldeak lokatzetako Ikela biraren barnez kontzertua eskainiko du. Sarrerak 5 euro balio du. Gaur gaueko 10:00 Zizur Nagusiko Kulturetxean antzerkia Las Princesas del Pacífico. Sarrerak 8 euro balio du. Bihar gaueko 9:00 terditan beste kontzertu bat Central Cafe Antzokian. Maldita Nerea. Sarrerak 25 euro. No puedes sentir, es porque esto acaba. Bihar gaueko 10:00 Burlatako Kulturetxean magia ikuskizuna Juan Tamariz magoaren eskutik. Sarrerak 25 euro balio du. Igandean arratsaldeko 6:00 Burlatako Kulturetxean beste magia ikuskizuna Ilusionados izenburuarekin sarrerak 3 euro balio du.
Gaur negu giroa eta zaparradak, ipar-mendebaldeko haize bizia ibiliko da egun osoan eta temperatura maksimoak 6-10 gradu artekoak izango dira. Gainera, etengabe laino trinkoak sartuko dira itsasotik eta zaparrada botako ditu. Gehien bat Kantauri isurialdean, bertan ez da baztertzen puntualki trumuitsuak izan eta kaskabarra egin dezakeenik. Elur maila 700-900 metro artean egongo da. Larunbatean bustitik jarraituko dugu, baina prezipitazioen intensitatea txikiagoa izango da eta arratsaldeak aurrera eginala atertzera egingo du. Temperaturan ez da gora bera handirik izango eta iparraldeko haizearekin batera giro hotza izango da. Egunaren lehen partean lainoak ugariak izango dira eta euria gehien bat ipar partean egingo du. Orduak igaroala atertzera egingo du, ekialdean bereziki. Arratsalde gauean ostarteak zabaltzen hasiko dira hainbat tokitan eta litekena da barnealdeko zenbait txokotan izotza egitea azken ordutan. Igandean hobera egingo du, egunaren lehen partean oraindik ere laino hondar batzuk izango ditugu, Kantauri isurialdean batez ere, baina orduak igaroala lainoak desegiten joango dira eta arratsaldean zerua ia oskarbi geratuko da. Temperatura maksimoak 2-4 gradu altoagoak izango dira, baina lehen eta azken orduetan hotza egingo du. Barnealdean izotza egin dezake. Haizea ahul ibiliko da eta kostaldean ekialdetik finkatuko da arratsaldean. Goizean goiz lainoa eta lanbroa sortuko dira. Jarraitu dezagun Iruña herriko albisteekin eta Burlata herriarekin hasiko gara. Urtarrilaren 28 arte Burlatako udalak jaietan egiten den bigantzen askapenaren inguruko herri kontsulta egingo du. Eta www.burlada.es webgunean herritarrentzako arreta bulegoan edota 012 telefono zenbakira deituz bozkatu ahalko da. Hori bai, bozkatzeko ezinbestekoa da 16 urte baino gehiago izatea eta Burlata herrian erroldatuta egotea. Iruña hirian, Iruñako udalak gazteentzat antolatutako jarduerek 110.000 parte hartzaileetatik gora izan zituzten 2017an. Iruñako musika eskolan, fagot instrumentuan eta kantuan espezializatutako irakasleak kontratatzeko aldi baterako zerrendak osatzeko deialdia egin da. Xehetasun guztiak kontsultatu nahi baldin badira udalaren webgunean daude ikusgai. 2017 urtean euskara zerbitzuak 3.300 interbentzio baino gehiago egin zituen, itzulpenak, komisio eta osoko bilkuren interpretazioan, zuzenketak eta aholkularitza linguistikoen artean. Udalak kartel handi bat jarri du doakoa den Trinitarios aparkalekuan, Iruña hiriko zentrura ailegatzeko aukera jasangarri bat dela adieraziz eta horrela aparkaleku honen erabilera sustatuz. Bestalde, ATAK erakundeak ekonomiari buruzko ikastaro bat antolatu du. Pasaden urtean beste bat antolatu zuten eta aurtengoan Iruñean izango da otsailaren 5-tik 12 arte, Joan Josep Bosch Nupen irakaslearen eskutik izango da eta Kondestable Jauregian izango da. Inskribatzeko www.atakgidoina.org elbidean egin daiteke urtarrilaren 29 arte. Familiarteko gatazka konpontzeko teknikaria behar da Iruñan, beharrezkoa 1 eta 3 urteko esperientzia, ikasketa maila, psikologia, zuzenbidea, gizarte langilea edo gizarte hezitzailea. Lanaldi erdia asteartetik igandera, soldata urtean 10.519 euro gordinak, interesatua bidali kurrikulunak selekzionpsikologoa@gmail.com elbidera. Adingabeko umeen babeserako zerbitzurako koordinatzailea behar da Iruñan, beharrezkoa 1 eta 3 urteko esperientzia, ikasketak, psikologia, zuzenbidea, gizarte langilea edo gizarte hezitzailea. 6 hilabeteko kontratua lanaldi osorako astelehenetik ostiralera, interesatua bidali kurrikulunak selekzionkoordinazioncentro@gmail.com elbidera. Produkzio lanetarako arduradun teknikaria behar da Iruñan, ikasketa maila ingeniaritza industriala.
Lanaldi osorako goizeko 8 ordubitara eta arratsaldez 4:30 6:30. Bidaiatzeko prest egotea beharrezkoa da. Kurrikuluna bidali mangel@isimar.es helbidera. Matematika, fisika eta kimika irakaslea behar da Iruñan. Gai hauetan aditua izan behar da. Lanaldi osorako kurrikuluna bidali ceborjacurriculums@hotmail.com helbidera. Sukaldaria behar da Burlatan. Sukaldaritza ikasketak egina izatea baloratuko da. Kurrikuluna bidali cajsb@hotmail.com helbidera. Web horri diseinatzailea informatika teknikaria behar da. Lanaldi osorako praktika kontratuarekin. Derrigorrez 30 urtetik beherakoa izatea, Nafarroko enplegu zerbitzuan inskribatua egotea. Kurrikuluna bidali info@difacilconsultoria.es helbidera. Aseguruak eta pensio planen bulegorako administraria behar da. Bulego lanak eta produktuen salmentarako Lanaldi osorako ordutegia, goizeko 9:30 ordubitara eta arratsaldez 5:00 8:00. Kurrikuluna bidali bazgim@mafre.com helbidera. Albaiteroa behar da izan, ikerketa eta antolakuntza lanetan eta lan taldean aritzeko. Baloratuko da haragietako artillekin lan esperientzia izatea eta proiektu lanetan aritu izana. Kurrikuluna bidali mj@anel.es helbidera. Iturgina behar da Iruñan. Ordutegia goizeko 8:30 1:30 eta arratsaldez 3:30 6:30. Lan hitzarmenen araberako soldata. Kurrikuluna bidali fontan.jsantos@gmail.com helbidera. Lanbide orientatzailea behar da Iruñan, gutxienez 2 urteko esperientzia horrelako lanetan. Kurrikuluna bidali formacion.pam@accionlaboral.com helbidera. 2 iturgin eta igel bat behar dira noainen. Lanaldi zatituan goizez eta arratsaldez. Kurrikuluna bidali alfaro@multiserviciosplanes.es helbidera. Erizaina behar da Alsasun astelehenetik ostiralera goizeko 8:00 3:00. Kurrikuluna bidali aitabarandiaran@alsasua.net helbidera. Kamioi gidaria banatzailea behar da Nafarroan zehar ibiltzeko. Lanaldi zatituan goizez eta arratsaldez. Kurrikuluna bidali ijubilar@tdn.es helbidera. Pilates makina diseinatzailea behar da. Beharrezkoa ingenieritza graduatua. Ordutegia goizeko 9:00 ordubitara eta arratsaldez 4:00 7:00. Soldata 1.500 euro hilero garbiak. Kurrikuluna bidali ofertasbi@navarra.es helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu peletak lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri Don Esteben.